Ikasleak ingurumen eta gizarte erronkei aurre eginala, gero eta beharrezkoagoa da lanbide heziketan gaitasunak eta balioak txertatzea eta pertsonei gaikuntza ematea ekonomia jasangarria lortzeko. Ongi etorri Thinkers LH-ra! Etorkizuneko profesionalak trantsizio ekologikoaren eta jasangarritasunaren erronkei aurre egiteko prestatzen dituen hezkuntza programa berritzailera. Thinkers LH-rekin hezkuntza baliabide ugari izango dituzu eskuragarri. Bideo-podcastak, prestakuntza bideoak, aurkezpen interaktiboak, jolasak, ariketak, erronkak, hausnarketak eta bar. Horiei esker, jasangarritasunarekin lotutako edukiak eta konpetentziak modu erakargarrian garatu eta integratu ahalko dituzu ikasgeletan. Thinkers LH-ek ikasleak ahalduntzen ditu gaur egungo ingurumen eta gizarte erronkei aurre egiteko gai izan daitezen. Eta sormenaren eta lankidetzaren bidez eta beren potentziala zarro, ekoizpen ereduaren aldaketa aktibatuko duten profesional bihur daitezen. Thinkers LH-ek ekoizpen sektoreari aplikatutako jasangarritasuneko lanbide moduluaren kurrikulum edukia barne hartzen du. 6 kapituluren bidez, jasangarriak gara, gardentasuna gara, planeta gara, zirkularrak gara, gizartea gara eta gobernantza gara, ezarritako ikaskuntza emaitzak lortuko dituzte ikasleek, eta lanerako etorkizun handiko eta gizartearentzat garrantzi handiko alderdietan trebatuko dira. Profesionalak gara erronkaren bidez, ikasitakoa ere praktikan jarriko dute. Benetako arazoetan oinarritutako konponbideak garatuz. Thinkers LH industriak eta ekoizpena programak gainera, arlo hauetako eduki espezifikoak lantzen ditu. Fabrikazio mekanikoa, elikagaien industriak, erauzketa industriak, kimika, garraioa eta ibilgailuen mantentzelanak eta instalazioa eta mantentzelanak. Thinkers plataformaren bidez, zuk aukeratzen duzu nola eta noiz abiarazi eduki bakoitza zure ikasgelako beharren arabera. Behar baduzu, aholkularitza pedagogikoa ere izan dezakezu. Eta landutako guztiarekin, Thinkers sarietarako hautagaitza aurkez dezakezu. Etor zaitez Thinkers LH-ra eta prestatu etorkizuneko profesionalak!